Sartu. Bueno, gaur ikasle berri batekin nago nator, bai? Nora da eta bueno, gurekin egongo da aurten. Hala, manager zaitezke ba pararen aurrean, bai? Laña. Kaixo, jaio bai. Nora. Hartu du ikorra. Era zenbat arraro notatu zaitu. Bai, pixkat urri. Urkaren nasoaren ondoren, ez dago zio gustatu zaila. Baina urte askota eran bazuzko maite minuta. Bai, baina izan espero nuen izan.